Kaixo, Igor Markaida naiz, diseinatzaile grafikoa eta aspalditik UEUko kolaboratzailea komunikazio eta diseinu lanetan. Aurten ikastaroa emango dut. Ikastaro horren izenburua ikus komunikazio eraginkor baterako gakoak. Eta ikastaro horren helburua komunikazio ariketa batean irizpide objektiboak lortzea da. Ikastaroa nire esperientzia profesionalean dago oinarrituta, ondorioa da. Helburu horretarako ikusiko ditugu zeintzuk dira nagusiki baldintzak eta baliabideak dauzkagunak. Baldintzen artean ikusiko ditugu nori zer eta zelan. Ari horretatik ikusiko ditugunak dira brandinga, mezuaren ezaugarriak, mezu ukigaiak eta ukigaitzak, azpi mezu emozionalak, informazioaren hierarkia eta orokorrean diseinu lanetan sartu horretik egon behar bide urratsak. Baliabideen artetik ikusiko ditugu bereziki diseinu grafikoen tresnak, mezuak konpontzeko eta mezuak jorratzeko. Noritako ikastaroa zuzenduta. Bere arokor batean komunikazioan jantzita ez dagoenentzat, baina bere jardueran komunikazio materialak ikustu behar duenentzat. Hor daude edozein erakundetako teknikariak edo arduradunak, edo enpresa txiki ertainetan barruan marketing edo komunikazio taldeak ez dituztenak eta horrelako materialak sortu behar dituztenak, edo baita kanpo diseinu enpresekin lan egin behar dituztenak.